Unibertsitatetik ateratzerakoan, nor eramango zituen bizitzak Mondragon Unibertsitateko ikasleak. Gaurkoan, ikasle ohi batzuekin elkartu gara. Ziklon jaialdian parte hartzen ari da, non eta Palestinan. Ane Irazabal Palestinako berri emalea dugu. Ane, egunon. Kaixo, egunon. Bai, Ziklon da nazioarteko antzerkita zirku jaialdi bat, eta da Palestinan egiten den lehenengo alditza. Ni Ane Irazabal Elkore Barrutianaz, Arrasatekoa, 27 urte ditut, eta kazetari naz. Ikasi nuen lehenik historia Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gero ikusentzunezko komunikazioa Mondragon Unibertsitatean. Orain nabil Palestinan freelance bezala, kazetari freelance bezala danean Euskal Herriko edabide desberdinentzako. Ni Jon Larrañaga naiz, gitariaka, ingeniaritza mekanikoa ikasi nuen, eta, orain Mondragon Unibertsitatean irakasle eta ikaslari bezala nabil danean. Ni Naroa Lortza Gorretxategi naz, Eskola Politeknikoan Arrasaten ikasi nauen, ingeniaritza informatikoa, bai teknikoa eta bai superiorra. Eta kasualitatez, nola bai, kanpoan ikasi ostean, etorri nintzen enpresagintza fakultatera, kooperatibetan lan itxera eta pixkat arlo soziala lantzera. Asko, beti egon naiz oso interesatuta ekialde hurbilean, eta ekialde hurbileko gatazka desberdinetan. Eta beti izan dut horrelako obsesio berezi bat Palestinaren eta Israelen arteko gatazkan. Orduan, beti neukan buruan lehenago edo beranduago bertara joatea gustatuko litzaidakeela, ezta? Eta aukera izan nuenean, kazetari moduan etortzeko eta bi gauzak bateratzeko, oso esperientzia polita izan da zentzu hortan. Ikasten zabitzen nian, pentsata duzu, zertan nahi dut nik lan itxea, ez da nire erantzuna zan ez dakiz zerbait, ez da informatika. Zan, hain evidentia, ez da hitzu joan klasera, pasaba 12 ordu lanak itxen tesan, zitxendo nik hemen. Hori, eta nire benetako guztatara jutia. Beti gustatu izan zait txikitatik, akorratzen ez ni biltzen nintzela, makinatxoa desmontatzen, montatzen, hau arreglatu nahian, bestea inventatu nahian, eta, pixka bat txikitatik datorkian zerbait da, ez? Nire buruan esaten, nik hontan nahi du lana, edo, investigatuko nuke zerbait, edo, bintzat zen hori bintzit beti da nik esan dut. Nik lagun asko dauzket, benetan dabitzena lanian, ez daukena zer ikusirik bere bizitza profesionalakin. Tesi izan da, karrera gogorra izan bazan, tesi izan da askozik gogorra gomendik. Nik nahi nuen tesi hain, nik tesi itaitik borrokatu nuen, gogotxu hartu nuen, eta gogotxu bukatu dut, baina ezin da bukatu gogorra gara. Oso polita. Profesionalki, master bat bezalakoa. Azkenian ikasi behar duzu zure kontura mugitzen, zure burua eskaltzen, hau da kazetari moduan lan egiten eta zure lanako abestei erakusten eta interesa pizten zentzu hortan ez. Eta pertsonalki oso esperientzia polita. Guztiz desberdina dalako, kultura desberdin badalako, gatazka egoeran dauen herrialde badalako eta, ikusten dituzun eta bizi dituzun bizipenak oso aberasgarriak diez pertsonalki baita ere. Eta etxean jasoten jen bat, ez? Orduan zan zerbait, esatez ustela ez dakin nun bukatukote, baina argi dauke kooperatiba badala, nire helburua. Nik usten dut, ikasi behar dezuna gustatzen zaizuna, apasionatzen zaizuna. Bestela, pixka bat ikasiko zu igual meiku batek diru asko iraztolako medizin ikaste okazu, baina ez dakit hori ez du izan behar helburuen niretzako. Baina beldurra galdu behar zaio baita profesioari. Uste dute unibertsitateak zabaltzen dizula atea, ez? Baina gero autoformakuntza ere oso garrantzitsua da. Oso ondo, primera, neska. Venga, musu bat. Neska. Agur, paso bat.